nahi deguna da umeek daukaten neuronen arteko konexio horiek indartzen jutea eta indartsuak izatea, eta horretarako lortu nahi deguna da umeak zentratzea gauza bati begira. Orduan, horretarako erabiltzen ditugunak dira irudiak. Irudiak ditugu hamarnaka sailkatuta bildumak eginda, izan daitezke frutak, izan daitezke animaliak, koloreak, banderak, edozein gauza izan daiteke bilduma baterako gaia proposa, eta horren barruan 10 irudi dauzkagu. Orduan, umeak esertzen ditugu metro eta erdiko distantzian edo dela, eta pasaldi bat egiten ditugu 10 irudiak erakutsiz, eta irudian ikusten dutena azalduz. Zer lortu nahi dugu umeak fijatzea, zer ikusten ari dian eta entzutea, eta fijatzea detaile horietan bakarrikan. Besterik gabe, konzentrazio maila txiki hori lortzea. Helburua ez da memorizatzea, zer ikusten ari dien, baizik eta fijatzea eta ahalik eta detaile guztiena neuronena artera eta zerebrora eramatek. Horregatik, pasaldi guztietan ere, bitxak desordenatu egiten dira, inoiz ez dira orden berean pasatzen, ez ditzaten memorizatu. Neuronen arteko konexioak, hau da, mielinizazioa eta indartsua izan dadin, eta informazioa neurona batetik bestera azkar eta solido pasatu dadin. Hau dator pixka bat estimulazio goiztiaren barruan, Glenn Doman da aditua dena, berak egiten zuen lana garun paralisia zuten umeekin, eta, klaro, garun paralisia duen ume batek, igual besoa ez du mugitzen. Ordura arte, denak lana egiten zuten besoa mugitu zezan. Baina, klaro, Glenn Domanek ikusi zuen besoa mugitu zezan garuna landu behar dela, eta garuneko konexioak hobetu behar direla. Orduan, umei estimuluak ematen zaizkie, garun hori martxan hartzeko, eta bere ikasketa prozesuan, bere bizitzan, aurrerapenak izan ditzan.